herritarrak kalera atera dira eta laguntzen hasi dira, garbitzen hasi dira txikizio guztia. Auzolanean ari dira herriko bazter guztia garbitzen izan ere, baztan ibaiak ikusi dugu gainezka egin du eta uholdea eragin du batez ere beheko karrikan, baina baita ere inguruko karriketan ere. Beheko karriketako saltokiak esaterako suntsituta daude, Jaime Urrutian daude saltoki gehienak hemen Elizondon eta askotan genero guztia galdu dute. Belardendan, farmazian, gaznategian esaterako, hortaz lanean ari dira, goizean peritoa etorri da, balorazio orokorra egin du goizean, baina esan diete astelehenera arte ez dituztela parte gehiagorik hartuko. Hortaz ere batzuk haserre daude. Ordura arte esan diete argazkiak ateratzeko eta ezer ez ukitzeko. Etxipena da nagusi hemen Elizondon, orain txikizioa garbitzen, benetan ikaragarria gaur hemen bizi izan dena. Dena zagon uretan, dena botaia, produktu guztiek uretan, eta lehenbiziko ikusi dutena da hau, eta bike hau bota duela, urek. Trau de todas las escaleras más un trozo así. Logi guztiek kendu, aspiradora batekin xurgetu dena, idortzeko eta ja lehenbailen edekitzen alden.